Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak Pirinioak Bialde saiora. Kaixo Fernando. Kaixo, egon. Kontatuko diguzu nortzaren zu ezagutzen ez zaituzten entzat. Bueno, ni Fernando Goñi naiz. Hemengoa ez egikoa, baina zubirikoa naiz. Baina ia 20 urte, bueno, 19 urte hemen lan egiten bai, hotelean. Eta zuzara pilotari ohia eta hotel bat duzu hemen? Bai, eta gainera kasualitatez urte berean hasi nintzen profesional mailan eta hemengo lana hasten, ez? Eta nola hasi zinen adibidez pilota munduan? Bueno, betidanik herrian kriston afizioa zegoen, lagunen artean jolasten, lehenengo jolasten, gero ja txapelketetan, txikitatik konpetizioa egiten, eta gero, denbora gehiago sartzen, eta azkenean, profesional maila hasi nintzen, nahiko berandu, 25 urtekin, baina, gero ja nahiko karrera polita. Eta duela zenbat utzi zenuen edo? Mendi gutxi egiten godu, 9 urte. Utzi nuen profesional maila eta gero jarriten nuen pixka bat hor partide batzuk jolasten udaran, baina oso gutxi. Hemen kristolana daukagu udaran eta ezin da egin. Eta oroitzapen politak gordetzen dituzu pilotari garaitik? Bai, oso politak, azkenean betiko afizioa izan da eta ogibidea hori izatea oso polita izan zen eta gainera, geratu da lagun asko eta onak. Eta zein da horrela kariño gehien diozun oroitzapena edo? Bereziena? Agian bereziena, lortzen duzunean txapelketa handi bat eta gainera lehendabizikoa izan zen momentu politena, ez? Muga bat ezala, ez? Betidanik hor entrenatzen, jokatzen eta etxoko familia, etxokoak beti hor bultzatzen, lagunak ere bai, eta azkenean sari bat izan zen denentzat, ez? Eta orain pilotarekin galdu duzu erlazioa, ala oraindik baduzu? Oraindik beste modu batean horte jarratzen dugu, zeren daukagu zentro bat, elkar pelota deitzen dena, lagun gara, eta hor etxe biltzen gara Apatxe Eugi, Pello Martinez Dulate, Juan Martinez Durujo eta Laurok, ez. Oso lan polita ari gara egiten eskola hortan eta oso gustora, ez. Azkenean da barruan dakaguna, oraindik jarraitzen dugu pilotan, ez. Eta hotelarekin nola erabaki zenuen hotel bat irekitzea? Gainera justu pilotari profesional bihurtu zinenean. Hotela hementxe zegoen eta hemengo jendea erikizuten hotela, baina gero ez zuten atzetik inorrez jarraitzeko eta geratu zen itxita. Orduan, eta beste 3 lagun saiatu ginen hori. Berritzen, pixkat berriz irekitzen eta aukera polita zen ogibide bat egiteko eta gero kasualitatez urte berean hasi nintzen profesional mailan eta hortik aurrera bi lanak egin nituen eta oso gustora bietan, ez. Eta zaila da hemen hotel bat izatea, Eugi bezalako herri batean? Hemen azkenean denboraldia nahiko motza da eta batez ere udaran eta zubitan eta udazkena ere bai oso polita da, hemengo mendiak, ingurua eta orduan bai. Baina negua nahiko luzea da eta orduan behar duguna da beti hor zeozer berritzen edo deskansatzen pixkate bai,
baina, bueno, zeren azkenean denboraldia nahiko gogorra da. Jende asko etortzen da ona. Bai, ikustu gero eta gehiago jendea estimatzen du hori mendia, natura eta horrelako gauzak, eta hemen hori daukagu kriston parajeak eta jendea estimatzen du ez. Eta zenbat jende etortzen da gutxi gora bera? Jatzen duzen nuke? Ba, gu txikia gara eta azkenan 18 logela baditugu, jatetxea, taberna, terraza, eta bueno, mugitzen da jendea ez. Batez ere udaran etortzen dira jendeko, hiriko jendea, Madrilgo jendea, Levanteko jendea, katalanarrak bai. Gero ja udazkenan eta zubitan, gehienak hemengoak dira ez, gertukoak. Gipuzkoarrak, bizkaitarrak, naparrak bai. Gustatzen zaizu lan hau? Bai, beti denik nahiko lotura handia izan ditut naturarekin, hemengoa naiz, eta azkenean enbajadore bat bezala egiten duzu lana ez. Laguntzen pixkat jendeai zer nolako eskursioak daukate egiteko, bisita bereziak igual ikusteko, zer ikusteko, eta nahiko polita ez. Eta hemen herrian hotel gehiago daude? Badago beste bat hor barrun, herri barrun, eta gero beste bat Baztan aldean errepidean. Eta azkenean nahiko tiroi polita dauka eugi ez. Eta zuen artean baduzue harremana? Bai, nola ez. Azkenean gara produktu berdina saltzen dugu, hemen bertan gaude danak, eta elkarrekin nahiko giro polita badugu ez. Eta inguruko hotelekin harremana baduzu ere edo? Bai, azkenean dana gara sektore berdinak egiten gara, eta azkenean konpundu egin behar denen artean, eta Baiaran eta bai Nafarroaldean nahiko giro polita badago sektorean, eta denen artean bultzatu beharko dugu gure lurra ez. Beraz, harremana baduzu bai hotelen sektore, turismo sektoreko jendearekin, baina gero pilotariekin ere bai? Bai, oraindik hori jartzen dugu elkar pilotan, eta lagunen artean saiatzen gara ere bai beste batzuekin, batzutan elkartzen, ez da erreza, ziren bakoitza badu bere ritmoa, baina oraindik gure generazioa saiatzen gara elkartzen, eta batzutan etortzen dira ona, zeren badakite hemen baduzu da. Non nagoen eta orduan, nire erreza da nirekin topatzea ez hemen. Eta adibidez, mugaz bestaldeko jendea ezagutzen duzu iparraldekoa? Baten bat bai, baina ero nik uste dut behar dugu harreman hori bultzatu pixkat, zeren hemen oso gertu gara danak, eta azkenean sektore berdinean ibiltzen bagara, posibilia da ere produktu bera bultzatu ez. Azkenean gaude danak, eta nik uste du produktu berdina daukago. Eta han ezagutzen dituztunak, zer mundukoak dira gehien bat? Agian igual artesanoak agian gehienak, zerren hemen bestaldekoa badakizu amurrainak egiten duenak eta horrelakoak, eta nire gustatzen zait pila bat horrelako gauzak hemengo produktuak ezagutu, eta nik uste dut beste muga bestaldekoak daudenak hortaz gu baino, gustatzen dugu produktuak gu baino gehiago. Eta badakite hori ongi landu eta meritu handia daukate. Eta adibidez, hotela izan da edo pilotari zinenean, aukera izan zenuen hango jendea ezagutzeko? Ala ez hainbeste? Bai, eta etortzen dira tabernara, eta jende pila bat etortzen da, eguna pasatzea, bazkaltzea, zerratzea. Eta ni beti hemen ibiltzen naiz, eta jendea agurtzen naiz, eta nik uste dut azkenean beraiek ni gehiago ez. Ezagutzen zaituzte. Eta uste duzu nolabaiteko elkarlana posible dela? Nik uste du baiet, oain dela gutxi hemen bertan sortu da beste elkarte bat, bultzatzeko pixkat hemengo produktua, hemengo
ezakit parajeak eta bueno, sortu da eremua deitzen dena da beteteko estazio bat eta bueno, orrun tranil eta horrelako gauzak hemen mendi martxak eta horrelako gauzak ari dira antolatzen hemen bertan eta bestaldean ebai, Baigorrin ebai badute ohitura nahiko handiak hortaz eta orduan ari gara ja saiatzen elkarrekin lan egiten, ez? Nik uste dut oso oso positiboa denentzako eta nik uste dut oso lan hona dago egiteko eta hemengo zonaldea bultzatzeko eta bueno, nik uste dut badago zer egiteko, ez? Ordan uste duzu, elkarlan hau bultzatu beharko litzatekeela gehiago, ez? Bai, den artean, izan ditugu ja reunion pare bat, eta nahiko positiboak izan dira, eta hemendik aurrera harremana handitzen den. Eta izan dituzuen bilera hauetan, eta ezagutzen duzunagatik, esango zenuke han desberdina dela egoera? Ez antzeko, azkenean nahiko berdintsua, zeren azkenean gaude mendi artean eta produktua, turismoa nahikoa antzekoa da, eta orduan positiboa izango da denen artean bultzatzen, ez? Hemen sortu da hemengo beste hortxe badago fabrika de armas, eta orduan bankan badago zer antzekoa, lotura handia dokaten produktuak, eta orduan ari da dana kontzejoa eta beraien zonaldea beraien artean bultzatzen hori dana, ez? Eta nik uste dut nahiko ari da dana ezagutzen, jendea, etortzen da fabrika de armas ezagutzea. Eta, azkenean lotura handia daukagu, beraz, behar duguna da elkarrekin lan egin. Eta orain bukatzeko aukera izan da mugaz bestaldeko herritarrei mezu edo galderaren bat bidaltzeko, zer esango zenieke? Ez dakit, nik uste dut berreskuratu behar dugula hori, harremana, zeren nik uste du zegoen harreman handiagoa eta politagoa baino. Aita hemengoa da, Zibetin ibilitakoa, mendian barnara ibilitakoa, eta orduan ertzainak eta beraien artean nahiko lotura handia zeukaten. Eta guain nik uste dut, ari gara, galdu dugu pixkatu harreman hori, eta behar duguna, pixkatu bultzatzen dugun, eta ezagutzen dugun elkar gehiago, ez? Primeran eskerrik asko, Fernando, eta ea posible den harreman horiek bultzatzea. Eskerrik asko zuei tortzegatik. Orduan, hemen gira beti bankan, erregina hotel jatetxean, zurekin txabik bidar, egunan? Bai, egunon. Orduan, nik jatan diguzu zer egiten duzun jatetxe untan, hotel untan, eta noiztik horzaren? Ni bada 10 urte istante hemen izala. Hemen laugarren benaldia da, beraz, badira, niz aldaketak inak izan direnak, beraz, ostatu bat gira eta hotel bat, jak egiten ditugu. Eta beraz, 1900 eta 1952an hasi da amatxi xaharra. Eta geroztik hori egiten dugu, hainitz aldaketak izan dira berriki zen eta 2001an ukan dugu bide bat egin dena, hor hartu ez ginien. Eta beraz hori pahastuta, hori gertatu eta piskat gauzak aldatzen hasi dira, hainitz horretero. Eta beraz, geroztik piskat handitu gira, egin dugu batimendu hori, beraz zortzi gamara bagin nitean eta gero beste zortzi egin dugu berri, eta guzkiot goitiortu da hemengo belekia, eta beraz horretan ari gira, aita eta ameikin, eta amatxi ere, eskukaldi batzuk emaiten daukik eta beraz famili giro batean gira, eta Eta beti danik pentsatu duzu, ados sinean, beti etortzeko hemen familia afera bat izanki, beti pentsatu duzu hartuko utxegi da, azurik gabe, edo izan dira dudak zuretzat?
bai, estudietan zirela ikan, bai, beti pentsatzen duzu zerbait zer nahi duzun egin, eta nik badakit hemen biziki atxikian nintzen hemengo ibarrari eta hemengo herriari, partikulazki. Biziki maite nintien hemengo biztanleak eta hemengo giroa. Atxe maite nien zerbait, etzena beste lekutan, holako energia bat, holako, jendek, nola, kartzen duten, bada espiritu bat hemen erriuntan eta biziki, jendeak biziki lotuak dira bat besteari eta bikain, eta hori biziki maite ukan dut, eta gure xokoa biztan dena hemen untsa bizi bai dira atxikin nuen, eta bueno, gero beti zure buruari galdetzen duzu zer nahi duzun egin bizian, eta bai badut xantza ene aita amak horako ofizio bat egitea, eta nik maite nuen ere, eta beraz hortan deliberatu dut unat jitea bai. Ziten duzu hemen arduraduntzira, horia? Bai, koordinadun bat. Bai, hemen lanak du manatzen eta guk entzatzen gira lanari pixkat sentsu, edo organizazion edo antolakuntza baten emaiteat. Eta beraz, bai, baditugu 6 langile, aita eta ama, ene emazte gaia ere hemen da, eta ari gira. Keri hori. Sei langile egin duzu, gehizuek 10 bat horretara, hori da, 6 gamarentzat. Bai. Jendea, zen horako jendea duda hemen? Edozoin jende mota, izaitera aldira xar batzu, biztan dena, hainitz, xar edo badira familiak ere, depeintzen du ze momentuetan, badira arrantzaleak, badira kurri biltzen maite dutenak, gero badira ere gastronomia atxegin dutenak, zenta hemen ibar gastronomiko bat da. Dugu bankako amorraina ere askitxo famatua dena, horren pixkat deskrobitzeat edo unat heldu dira, eta beraz izaiten aldira, eta hainitz ere jatetxearen dako badira hainitz, lekuko jende hainitz, bankarrak ere familiko bazkari batzuen egiteko edo bataio batzuen dako edo zerbait ospatu nahi dute laikan edo erriko bestak ere badire laikan hainitzek hemen egiten dute, beraz bazkari bat edo afari bat, eta ara, izaiten aldira, eta lekukoak, landesetakoak, piskat leku guzitakoak unat urbiltzen dira, unat eta bestan dena egiten dute itzuli bat ibarrean eta hemen baitira, baina ara, bai. Justuki aipatzen nuen ibarra bilatzen zutela, hori dute bilatzen gehienik jendeak hemen etortzerakoan. Hori zerretik heldu dira hemen? Unat heldu dira, ez da sekula, ara, je sais pas comment dire hasard. Sortea? Ez da, beti heldu dira, zeren eta, guk gure unat horbiltzen diren bezeroak, horietaz, biziki konten gira, zeren eta jende biziki idekiak baditugu, beti, zenta hemen ibar hori ez gira hementik pahasten zerbait, nola... Beste nubait ere beteko? Bai, beste nubait ere, zinez behar da, unat horbildu, unat jiteko. Hori da helburua? Hori da helburua, izaiten aldude urepele banka, baina, bai gurira ino, pasaian da, zerbaiten pasaian izaiten da, baina banka aldude edo urepele erat urbiltzeko, behar da hori nahi, behar duzu nahikeria ukan, piskat nahikeri gehiago ukan, hori baitugu jende batzuk beste norbait din baitelakotz eta aipatu dilakotz unat urbiltzen direnak, badira beste batzuk galdiak direnak, baina galduak nahi dutenak izan, beraz hori sekatzen dutenak, eta beraz ez da sekulan, baita ezpadakoan, hor gira ez. Zinez beti bada arrazoin bat edo zerbait nabaritzen dut zuten, edo zerbait lehitu dute batzutan, edo beti da, ez. Eta hori bikain da zen, jendeak biziki
kuriositateaikin heldu dira eta beraz gu bizi konten dira, zenta baditugu hainitz gauzak esplikatzeko edo deskrubiazteko eta partikulazki, turismo mailan da turismo bat, pixkat zentzudun turismo bat, pixkat jakiteko ere nola, biztan dena bada karto postal delako ura, egiten dira, badira gauza bizki poitak eta bizki gunak egiten dira, batzuk badute kinto serriaikin eta desmartxa bizki berezi bat eta polita bat, baina da ere jakitea nola bizi giren eta zer diren ere alde unak eta batzutan ere realitate pixkat dorpeagoak eta beraz eta hori turismoaren dako, hori da zentzudun turismo baten ukaitea, da jakitea zendako hortarat arribatu giren eta zendako hola jendeak bizi diren edo egiten dituzten hori guziak, zeren eta badira gauza biziki realitate gogor batzu ere, beraz, Justuki, zu txipidanik ebentzira, hotel horretan bizi edo ibiltzen, ikusi duzu aldatzen bai hotela, bai erria ere, eta ze zentzutan aldatu da, zuretzat? Bai, biziki, aldatu da, bai erria, hotela ere, baina errian, lehen hainitzek abian ziren, bere kalderat edo beste egemu bat zurtarat. Kalderak nahi zu Baigorri, Garazi? Baigorri, Garazi, kostalderat, denetan, Pariserat, hiri handietarat eta lana bilatzeko. Baina nik atsemaiten dut orain, hainitz gazte, hemen egiten dituztenak, hemen biziko planoak hemen egiten dituztela, eta hori dela lehen nahikeria. Nik egiten dutan bezala, baina atsemaiten dut, laborantza mundian ere hainitzek behiz hartzen dituzte etxaldeak, baina aparte ere, badira batzuk unat nahi dutenak bizi, hemen nahi dutenak bizi, eta beraz entzatzen direnak unat jitea bizian egiteko, eta hori bizki baikor ikusten dut. Eta badira hainitz etxe eta berriz hartzen direnak, edo berriz egiten direnak, edo eraikitzen direnak. Eta beraz, bizki baikor da. Egiaren dako, hemengo eskolan mantentzeko, badugu ere, komunitateak ere, hainiz gauzak eginak izan dira hori buruz, bada hemen mikrokresh edo haurzaindegi tipi bat, ere biziki baikorra eta biziki praktikoa dena, eta horrek seinale bat emaiten du gazteer egiteko, hemen egiten alda, hemen untsa bizitzen alda. Nahiz eta igual soldata tipi bat apalago bat ukaitege, hemen soldata tipiagoak dira, ezen ez da kostaldean edo beste handiren lan motari begira, hemen ez da olako lan motarik, baina alaike untsa bizitzen alda eta hori biziki baikor da. Hemengo gazteen pixkat pentsaera hori biziki baikorki ikusten dut. Eta ono baikorrago ikusiz nolaz alaike hainitzen nahikeri eta errigiro hori nola mantentzen den ere, hori biziki importanta da ere, nolaz jende berri batzu nolaz errubeltzian diren alaike eta nolaz entxeratzen giren pixka bat integratzia eta biztan dena hemen direnek ere, hemengo erriko bestak eta nola segitzen duten eta nola mantentzen diren hori biziki importanta da. Giroa eta hemen bankan hainitzek kantatzen dute, eta beraz, eta hori ere atxikitzen da, eta hori bizki poita ikusten dut. Zu biztanle gisa, ikusten duzu anaitasun hori eugirekin, banka eta eugi anaitasun baitira, ikusten duzu eugi edo baztaneko ibarrarekin, bauzu urbilkeri bat, edo oino zaila egiten da zuretzat ere? Enetako, badakita herriko etxeak hainitz gauzak egin ditiela, eugi eta bankanen
lotura eugiren artean loturak egiteko, baina egia da, gazte mailan eta ez dela biziki errez, nik ez dut, deia hor bilduniz eugiko bestetaketan eta egin ditugu guk, bai, Silbeti, eugi eta horako bestak egin ditugu, baina egia da ez dela olako ahemanik ez dugula sendi, nik ez dut hori hainitzetan nabaritzen, badira bai eugiko jende batzukunak heldu direnak ere jaterat eta beraz hautzen ditut batzu, baina loturak pentsatzen dut erresagoak, edo handiagoak izaiten direla, bastan eta hemengo artean hainitz baigorri eta Elizondoen artean egiten dira, hori badakit, eta Nafarroaren egunak ari eta beste, nola, Bastan Mintzaga hori bi epen dako, eta hola, baina bankarekin Amaiurrekin ziren momentu batean hainitz aheman, beraz bai izan dira ere, ene menan lanian egin ezake pixkat gutiago. Malu eskizak izan dako, baina pixkat gutiago. Bukatzeko, zerretik hotela Erregina deitzen da? Erregina deitzen da, zenta hola deitzen baita. Hola, etxea ala izena zien, deia lehen kadastroetan, Napoleoi garaiko kadastroetan zen deia kabaret delako bat. Hola eskiatia zen, kabaret. Zeiten zen kabaret hortan ez dakit, baina beti jateko, edateko eta loiteko emaiten zen, orduan deia, eta bazen, baziren mehategiak eta beraz hainitz langile baziren, eta toki guzietakoak, Alemaniakoak eta dene, eta biztan dena egualdekoak eta bizkat denetakoak, ez dakit. Hemen behar zeiken hainitz jende izan, bazen doikei hainitz jende, eta kabaret izaiten zen, eta hola izena izan, beti idadik hola izan da, eta beraz, hola atxiki dugu izena eta ara. Bara, minisker zuri, eta laizte hartu duen Erregina hotelan. Kaixo egunon. Kontatuko diguzun hor zaren, zu? Ni aintzan eman gauden hau zuen, magisteritza ikasitakoa eta hemen ludotekako arduraduna. Eta zenbat denbora daramazu hemen ludotekan? Hau nire 5. ikasturtea izanen da arduradun moduan, baina aurretik ere gona naiz begirale gisa. Beraz oso ongi ezagutzen duzu? Bai, aurraia dagoneko nahiko ezagutzen ditut, eta gainera ludotekara datozen aurrak berdinak izaten dira urtero, orduan haien hazkuntza ere ikusteko aukera daukat eta hobe ezagutzeko beraz, bai, ongi ezagutzen ditut. Eta zenbat haur etortzen dira? Ikasturtean zehar badugu arratsaldeko ludoteka zerbitzua, astelehenetik ostiralera gaude, eta egiten duguna da 3 taldetan bereizi, txikiak, ertainak eta handiak. Orduan talde bakoitzean ibiltzen dira 15 haur inguru, gutxi gora bera. Eta udan mantentzen da kopurua? Udan aldatzen duzu pixka bat sistema? Hori da, udan aldatu egiten dugu, udan egiten duguna da herri udalekoak antolatzen ditugu. Eta, azken urteetan egin izan duguna da abuztu osoan zehar 2 txandatan bereizita antolatu kanpaldiak edo herri udalekuak. Baina aurten aldaketa mordotxo bat sartu ditugu eta 5 aste eskaini ditugu. 3 hemen Zubirin, beste bat Eugin eta beste bat Oiokin. Orduan hor bai aur kopurua igo egiten dela. Hor astearen arabera, baina izaten ditugu justuenean, asto justuenean 10 egon dira eta besteetan 30 inguru. Eta aurrak nondik datoz horien bat?
Ze hemen Baiara osoko jendea etorriko da, Hori da, bai, gainera oso Baiara zabala daukagu, 27 herri daude, eta, bueno, herri oso txikiak dira, eta, bueno, bakoitza azkenean punta batetan dago, baina Baiara osoko aurrak etortzen dira, bai eskolara eta baita ludotekara ere. Eta ze adintarteko aurrak dira? 4 eta 12 urte bitartean etortzen dira. Beraz, ere hau da aukera bat, beraien artean harremanak sortzeko. Hori da, bai, azkenean, bueno, Baiarak daukan zailtasunetako bat hori izaten da, ez? Azkenean aurrak eskolan bai, bueno, biltzeko aukera dutela, haien artean ezagutzeko aukera dutela eta elkarrekin egoteko aukera, baina gero ja bakoitza bere herrira joan eta, bueno, bere herrian beste aurren bat baldin badago, zortea izanen du eta ja bere adinekoa edo hori ingurukoa baldin bada, hori ja zorte ikaragarria. Herri txikietan behintzat, gero ja Zubiri bezalako herri handi batetan, bueno, hor badaude gehiago, aukera gehiago dituzte, kiroldegia bertan dute, orduan aukera gehiago dute, harremantzeko. Baina gure helburu nagusienetako bat hori da, ez? Haiek espazio bat izatea, haien artean harremantzeko modu libre batetan. Ezkenean, bai. Bai, barkatu. Eta nola antolatzen dira ona etortzeko, ze azken finean, herri horietatik, ez? Claro, ikasturtean zehar, gu bagaude 4:00 7:00. Orduan, bai handien taldekoak, astearte eta ostegunetan etortzen direnak, 4:00 7:00 etortzen direnez, zuzenean eskolatik onera etortzen dira. 4:00 gainera eskola hemen ondoan daukagu, orduan ez dago batera arriskurik eta zuzenean haiek etortzen dira. Batzuetan bakarrik, beste batzuetan lagunduta. Txikiak ere 4:00 sartzen dira, beraz zuzenean ere eskolatik gehienak, eta besteak gurasoek ekarri behar. Baina aurten adibidez, udan jarri duzue autobus zerbitzu? Hori da. Aurten egin duguna da, zailtasun hori ikusita, ez, urteetan zehar ikusi dugu, udan batez ere, ikastu urtean zehar, igual, ohituagoak daude, Baiarako familiak ohituagoak daude kotxe hartzera, gora, bera ibiltzera, hemen bizita tokatzen dena, ez? Baina ikusten genuen, batez ere azken urteetan, familiei udan, pixkat igual alferkeria gehiago ematen ziela, kotxe hartu, Zubirira joan, itzuli, berriro, bueltatu. Orduan, aurten proposatu dugu garraio zerbitzua. Eskaini dugu garraio zerbitzua. Eta egia esan arrakasta nahikotxo izan duela. Autobus batek Baiara zeharkatu eta herrietatik aurrak jaso eta onera ekartzen ditu. Onera edo, kasuan kasu, egugira edo jokira. Eta zerbitzu honi esker aur gehiago animatu dira? Kontua da, hori izan dela aldaketa bat, sartu dugun aldaketa bat, baina aldaketa gehiago ere sartu ditugu. Orduan, ez dakit horregatik, bestearengatik izan den, baina orokorrean egia da aurten gora egin duela kanpaldietan izen emate kopuruak. Orduan, balorazio positiboa egin dugu eta horrela jarraituko dugula uste dut. Eta hemen pasa dituzun urteetan, egoera aldatu da adibidez, hemen egon zinen lehenengo urtetik eta aurten, badago desberdintasunen bat ludoteka. Aurten egin dituzuen aldaketetaz gain. Hori da. Hori igual izan da, batez ere kanpaldiei begira aldaketarik esanguratsuena, baina bai egon direla aldaketak eta ez azken urteetan bakarrik. Aurrerago ere, ni sartu baino lehen ere, aldaketa asko eman dira. Ze, ludoteka zerbitzu hasi zen, 4 aurrekin, lokal txikitxo batetan, eta, oso modu lokal edo txikian, ez? Eta goraka joan da, goraka, eta aldaketarik nabarmenena gian izan zen, hori lokal txiki horretatik onera pasa zenean ludoteka. Hemen espazio gehiago eta hala ere, orain ikusten duzuen espazioa berria da, hori bai aurtengoa dela.
lehenago genuen, bueno, zuta bera ikusten dena, zati txikiagoa, ez? Eta horten egin dena izan da zabaldu. Orduan espazioa handitu egin da eta materialak ere urtetik urtera joan dira hobetzen, areagotzen, bai. Orduan, bai, goraka joan den zerbitzu bat izan da. Eta esango zenuke Baiaran zerbitzu hau ezagutzen dutela herritarrek? Bai, orokorrean bai. Ezaguna den zerbitzu bat da. Gainera, esanen nuke Baiaran dauden zerbitzuetatik iaia jende gehien mugitzen duen zerbitzuetako bat dela. Beraz, baloratzen dute ere? Bai, familia asko pasa dira edo pasatzen ari dira ludotekatik. Orduan, bai, zerbitzu asko ezaguna da. Eta esan duzu, honek balio duela Baiarako haurrak haien artean harremantzeko. Bai. Eta badakizu ea mugaz bestaldeko aurrekin harremanik baduten, iparraldeko aurrekin? Bai, batez ere azken urteetan eta bereziki pasaden ikasturtean, kintoan barna programaren barnean, bai harremanak estutu egin direla mugaz gaindiko herriekin. Eta guk ludotekatik ez dugu olako ekintza berezirik prestatu, ezer berezirik egin, baina bai eskolatik egin dituztela hainbat jarduera. Eta adibidez, egun batetan bertako eskolako Gloria Larraintzar Zubiriko eskolatik urtaldetxo bat joan zen Baigorriko eskola bisitatzera, hango aurrekin egun pasa bat egitera, paseo batzuk ematera eta gero beste egun batetan alderantziz egin zuten. Baigorriko aurrak jaitsi ziren Zubirira eta bertan ezagutu zuten pixka bat zonaldea eta bar. Eta nik uste dut, hemendik aurrera ere jarduera horiek sustatuko direla bai. Beraz, orain hasi dira nolabait bultzatzen? Hori da, bai, azken denboraldi honetako kontua izan da bai. Eta uste duzu ludotekatik zerbait egin daitekela ere? Ludotekatik agian zailagoa da, baina ikasturtean zehar batez ere, gainera hor eskolak betetzen ari du funtzio hori. Baina, kanpaldiei begira, batez ere udako kanpaldiei begira, agian bai baloratu daitekela edo begiratu daitekela lako ekintzaren bat egitea bai. Eta uste duzu harreman horiek sustatzea interesgarria dela eta aberasgarria? Oso, bai. Nik uste oso interesgarria dela, azkenean bertan gaude, gertu gaude, orduan. Eta orain bukatzeko, aukera izan da mugaz bestaldeko, adibidez, ludoteka batetako arduradun bati mezu galdera edo proposamenen bat bidaltzeko, agian han beste modu batean antolatzen dira edo ezagutzen duzun? Ez dut ezagutzen, baina gustatuko litzaidak ezagutzea beraz, hango arduradunen batek, ezitzaieren batek edo ez dakit gainera, Baigorrin adibidez, ez dakit ludotekat zerbitzurik daukaten, ez dakit, baina interesgarria izanen litzateke egia esan harremana sortzea eta zerbait politia atera daitekela hortik, ez? Eskerrik asko, gurekin egoteagatik eta harreman horiek indartzen diren. Bale, mi esker. Hemen gira orduan bankan beti, Larroze aur elbarrituen zentruan zurekin Gil Ustaritz, egunon? Egunon. Orduan, ertan eguzunik, zer egiten duzun hemen zentru horretan, zer den zure lanbidea? Hene lanbidea da erizain laguntzaile, okupatzen horretaz hemen, eta ere niz ezakit itzulpena nola den, edo mediko-psikologik. Ados. Ertan eguzuz, noiztik zentru hori baden bankan, eta zerretik bankan instalatu den? Berroita 10 bat urte sortua dela, eta ni badu 10 urte hemen izala. Eta zerretik bankan instalatu da, sortu da horiz, zure ustez, bakizu? Historioa susen ez dakitzu bera, baina xerora batzuek muntatu zuten hori. Ados. Aur erientzat, eta beherian ere bazen etxe bat, hola etxea, eta han aurrak etortzen diren bakantzetat edo aldeateko. Zenbat ziste hemen lan egiten?
berroita hamar bat. Eta zenbat aurrentzat? 30 aur. Horan zer nahi du aurrentzat, hemen bizi dira zenbat denbora, noiz heldu dira? Denetak bada. Zentro hori idekia da urte guzian. Adas? 7 egunez hastean eta urte guzian. Eta badira horrak beti hemen egoiten dienak, batzuk haste ondaretan txartzen dienak, eta depende. Familien arabera. Zer nahi du aur elbarritu bat izaitea, zer adin arte eta zer dira elbarritu fisikoak bakrik? Ez, hastapenean hainitz elbarritu fisikoak ziren, baina guai aldaketa bada ala ere. Sientziak aintzinamenduak kantu eta gehiago sartzen dienak dira dituzte konportamendu problemak eta sindromo hainitz, diferentak eta hola. Jara idu zuentzat langile gisa, gauzak aldatu direla ere eta beste gauza bat aldatu dira, baina segitzen aldugu, zeren hainitz formakuntza egiten ditugu ere. Segitzeko autistuen ingurian, zer diren, harremanak, nola urbildu aur horietaz eta hola, eiekin lan egiteko. Nondik heldu dira aurkusi horiek ingurutik edo ailere urgunetik? Ziren heldu zienak lehen Guyanetik, zbaitzen jeus handik, hor gelditzen dira bizpairu. Eta gehienik hemen departamentutik eta landesetaik gehienak. Zaren antzi dut gara nuena. Bai, inguruan badira beste olako zentroak, jain dute Euskal Herrian gaindi? Euskal Herrian gaindi badira eraitzen, ustaitzen, eta gero kostaldean ere. Kostaldean bada ere beste bat Matinon, eta aur tipien zatzinez eta gero batzuk unat etortzen dira. Eta baituzu loturak haiekin? Eta ere badira loturak urte guzian, zeren egiten baitira egunak handizpor, batzutan baigorin, batzutan landesetan, eta hola harremanak badira zentroen artean. Horan, hemen dira elbarrituak, nola hautatzen dute burasoak? Jartzen dute joango dira bankara, edo medikoak du erabakitzen, aur hori hobe izango da bankan, beste hori eraitzen? Egiten dira bisitatzeat eta gero lekien arabera ere, zeren bada problema animale bat, zeren ez da lekuik. Ez aurrentzat, ez helduentzat, zeren hemen normalki 18-20 urte hartio da, baina badira 25 urtekoak, zeren helduen zentrotan ez da lekurik, hemen egoiten dira. Leku bat harrapatu hartio. Zer nahi du tokirik ez dela, ez da aski ospitairik, ez da aski olako zentrorik hemen inguruan? Eskaz alimale bat bada Frantzia ingurian, Frantzian eta Euskal Herrian eskaz handi bat zinez. Beranta badugu. Eta pixkanaka gauzak aldatzen dira, hobetzen dira, edo zuzu hola ikusten? Diru problemekin, zentro guti idekitzen dira. Azken aldian landesetan zen baino idekizena eta dira 5-6 urte. Hemengo aur batzuk ara joan ziren, gerozik bada leku eskaz bat alimalia. Eta justuki, finantzamendu horren aldetik nola pasten da, burasoak dute dena pagatzen, bote laguntza bat, zuzuk duzue? Badituzte laguntzak, baina ARS da osasun zerbitzu bat, Frantzia mailean nahi dena, hor nuvelak iten munduan, eta horrek ditu diruak emaiten. Ados? Hainbeste hau, ez dakit sobera nola, hainbeste hau bakotx egun baten dako, hainbeste emaiten du zentroari, eta zentroak egin behar du dena horrekin. Bakizu banka eta eugiko iria loturan direla, nahitasunan direla. Ezagutzen dituzu olako zentroak bestelan, Nafarroan edo ez, egerriteko ez. Ez dugu sekulan harremanik ukan olako zentroekin. Ezakizu nola pasten den olako aurrentzat bestaldean? Ez bate. Ez da sekulan harremanik izan, domaia da. Hemen aurrek zer egiten dute egunean zehar? Hor, uda da, initzate aldi egiten duzte, kanpotik, kasik biegunetaik edo atealdiak egiten ditugu, biarrabian gira endaiara eta hor batzuekin, handi plaz egiteko, mainatzeko, eta badira hainitz gauza, joanen dira Donibane loitzunerat ere
ibiltzea itxasuntziz, eta bat handibal, urtean zehar handibal da laku batean ibiltzen dira itxasuntziz, eta gero bada negian handizki, La Pierre Martin lerratokirat joaiten gira, eta hori egiten dute, bada handi baik ere, mendietan jausten, eta hainitz gauza bat uste kanpoan, sasoin arabera, eta bestenaz urtean zehar bat uste proposamen batzuk, bat ditu psikomotrizien, eta bat dituzte hainitz tailer urte guzian. Eta bada ere hemen balneoterapi bat, eta ere maiten ditugu hemen neguminean mainatzen aldira, zeren kasik denek biziki maite dute gura. Hemen diren aurrak zer dira elbarritu lagiak, edo petsatzen alda egumatez bizi normal bat, edo lan bat ugetan alko dutela? Lagiak dira, bai. Nola ikusten da orduan nahientzat geroa? Geroa helduen zentro batean edo gehienentzat. Zeren ez dakite mintzatzen, hitz batzuk, bakarrik bizitzeko zaila izan da. Eta hori aurkusientzat, gehienentzat? Gehienentzat, bai. Ere, badira, zonbait urdurenak, jaten zuen, bizpairu egun hastean, eta betu direnak, bizitzan direnak burasoekin, eta gero bat ukaitan dutena beskat normalagoak? Zaila izan da. Bazenuke azken hitz bat, jaiteko Nafarroako jendeari, eugiko jendeari, adibidez, tortzeko hemen bankara? Bankako errian eta baigorriko ibarra horretan, zinez ikusten duzien bezala mendia da. Bazango eskualdean bezala, ezautzen dugu Bazango lekua, baina leku zinez charmanta da. Eta bada gaztetasun arro bat, lotzen dena lanari hemen gure ibarrean, zinez laborantzan edo zoinetan, eta holako zentro bat ere biziki importanta da ibarrandako. Uste duzu, holako zentro hori garatuko dela, mendik 10 urte, goi urte, nola ikusten duzu geroa holako zentro bat entzat bankan? Galde batzuk izan ziren dira zonbait urte, nahi zuten egin hemen handitu egiteko helduen zentro bat, baina eza izan zen, zeren ez bazitzen dirurik. Baina hala ere, azken urte horietan, La Rose zentro hori berritua izan da, zinez, eta aurrak untsa dira, egia egiteko. Eta handitzen direlaik nora doaz? Beste zentro batzuetat. Helduen zentro batzuetat, maz deitzen dienak. Ez dira bortxaz hemengo bankarekin lotuak? Edo nora dutan dira? Den lekuan. Eta entxeatzen dira familietaik horbiltzea. Albezain bat. Mil esker zuri, Jistahit? Mil esker zier. Bai, ni Asier Uriarte naiz, eta Esteribarko Zubilan enpresa publikoaren gerentea naiz. Eta zer egiten duzu? Esteribarko kirol eta jarduera fisiko guztiak bultzatzen ditugu hemendikan, kiroldegian, Esteribarko kiroldegian, hemen zaudeten kiroldegi honetan, bai frontoian, badukagu pelota talde bat, gero Ibararte taldea ere daukagu, futbolean ibiltzen dena, futbolaretan ibiltzen dena, eta bolibolean ere aritzen den beste klub bat. Eta hemen egiten diren jarduera fisiko guztiak promozionatzen ditugu, gestionatzen ditugu, eta gero badaukagu beste altzekalde horretan igerilekoa, orain udan aritzeko. Eta zenbat jende baliatzen da zuen zerbitzu eta gutxi gora bera? Etortzen da Esteribarko jendea, Erro, Zilbeti, Burgete eta Luzedeko jendea ere etortzen da ona, batzuk. Eta berriki orain ireki dugu BTT eta trail estazio bat, eta etortzen ari da beste Iruñako jendea ibiltzera, kanpoko jendea ibiltzera, BTT-an edo trailean edo dena deritzen. Osa, gutxi gora bera hortan, gustatzen zaioa mendila erduretan ibiltzen den jendea. Eta hemen bereziki jendeak ze kirol egiten du gehien? Orain oso modan jarri da futbol aretoa,
ze Ibararte taldeak lortu du maila zigotzea, 3. mailan zegoen, eta orain 2. mailan dago, eta baditu, ez dakit, zenbat talde, baina talde nahiko, eta ikusten dugun kiroldegi honetan betetzen da nahiko hori jendea, eta ikusteko jendea ez, batez etortzen dena, eta esango genuke futbolaretoa. Eta kiroldegi honetaz gain, baduzue beste lokalen bat, tokiren bat? Bai, Oioki herrian badugu lokal txiki bat, eta egiten dira Oiokiko jendearen dako, bereziki egiten dira beste jardora batzuk, bai pilates, bai kango power, dela kanguruak bezala, zapata eolako muelle batzuekin aerobik egitea, bai saltoka egitea. Gero daukagu postura berrantolak eta bai Eugin eta bai Oiokin eta bai hemen, Larrasoainan egiten ditugu ere dantzak eta bar. Osoa, Esteribarko hainbat herrietan egiten ditugu beste jardora fisiko batzuk ere. Eta esango zenuke hemen Esteribarren kirolak baduela garrantzi handia? Bai, garrantzi handia badu eta poliki-poliki izango du, ez? Bagaude ere osasun proiektu polit batean, ez da berria, Uhartek jarri zuen martxan, deitzen da pastillatik zapatillera deitzen da, ez? Eta egiten duguna da medikuak ematen dio bihotzeko arazoak duen jendeari, arazo kardiobaskularrak duen jendeari, ematen dio kirol rezeta bat, eta jarduera fisikoen bitartez, guk egiten duguna da poliki-poliki min horiek edo gaitz horiek jeitsi, ez? Hipertensioa dutenak, diabetesa duena, pixkat lodia dagoena, gero biriketako arazoak duenari ere. Orduan, hoiei ematen diogu aukera gure kirol zerbitzuaren bitartez kirol egitea. Eta, Uharte, Egesibar eta Esteribar jarri dira ados proiektu hori martxan jartzea. Atzo izan genuen bilera Errota Zilbetiko jendearekin, eta poliki-poliki, ari gara pixka bat, armi-arma sare bat lortzen horretan, ez? Eta, gu gaude orain proiektu honekin, eta daramagu 70 bat etortzen direnak, pertsona etortzen direnak proiektu horretara. Eta proiektu horretaz gain baduzu beste proiekturen bat horrela aipagarria edo? Bai, gure piztinak igerilekuak badukagu berotzen ditugu, goizetan berotzen ditugu. Piztina itxiak ala? Ez dira itxiak, Baitugu manta termiko batzuk eta gauetan bukatzen denean piztina izten dugunean estaltzen dugu ura manta termikoaren bitartez, eta gero goizetan manta termiko horiek mantentzen ditugu 11 arte, eta 8-tatik 11 arte ematen diogu puntu bat gehiago, berotzen ditugu igerilekoa berotzen dugu barkatu, eta lortzen dugu gutxi gora bera 25 gradutara ura egun osoan. Ze azkenean, zonalde ruraletan eta batez ere iparraldean ura nahiko hotza ateratzen da, eta hori, mantentzen dugu pixka bat beroagoa. Eta gauza, ekintza berritzaile hauek edo nola erabaki dituzu egitea? Azkenean kirol mundua eta jarduera fisikoan batez ere guk saiatzen ari garena da pixka bat innovazio moduko korronte bat ekartzen, ez? Azkenean, estaltzeak piztina bat, badakigu oso garestia dela, eta igual pena merezi ez duela, ez? Orduan, ematen ditugu beste zerbitzu batzuk, ez? Erdaraz esaten den bezala, bienestar. Guk onura horiek ematen ditugu, eta saiatzen gara, poliki-poliki onura horiek gure gana ekartzea, ez? Nafarroan 2 igerileku daude horrela, kanpoan klimatizatzen direnak, bai Ultzaman eta bai hemen. Ultzaman ere horrela klimatizatzen da, biomasaren bitartez, berotzen dute ura, eta guk hemen egiten duguna da manta termikoaren bitartez estali eta berotu. Eta bestea, pastillaren proiektu ere, bada medikuek bultzatutako proiektu bat. Medikurik gabe, guk ez genuke ezer lortuko ze haien lana behar dugu.
Bai. Eta herritarrik baloratzen dute eskaintzen dituzuen? Bai, asko. Iaia egunero galdetzen digute ze gradutara dagoen, ura, jarduera fisikoetan ere haiek guk egiten ditugun inkestetan baloratzen dute zenolako zerbitzu ematen dugun. Hobetze aldera ere, guk egiten ditugu inkesta horiek edo, hobetze aldera. Ez baldin baditugu egiten, guk ez dakigu inoiz haiek gustora dauden edo ez. Baina guk eskaintzen dugun guztia beti baloratzen dugu galdeketekin eta batez ere kontaktu fisikoarekin, ez? Begiratzen pixka bat begietara, inkestak egiten eta batez ere guk eskaintzen duguna kalitatezkoa baldin bada, gero kantitateetan ere nabaritzen da. Jende gehiago etortzen da jarduera fisikoetara, jende gehiago etortzen da igerik eta ikastaroetara, jende gehiago egiten da bazkide igerik lekuko denboraldian, orduan bai. Eta etorkizunera begira, esango zenuke falta dela zerbait hemen edo baduzue asmoa zerbait gehiago ezartzeko? Beitu, atzo bertan erabaki genuen, Esteribarko udalarekin eta Zubilaneko kontseiluarekin erabaki genuen spinningo bizikleta zaharrak kenduko ditugula, spinningo bizikleta berriak erosiko ditugula, eta gero nahiko potentea den gastu ekonomiko bat egingo dugu ekipamentorako, gimnasiorako eta beste jarduera fisiko batzuetarako. Hori lortu dugu diru laguntza batean sartu garelako, agenda lokal 21 ditzen da diru laguntza hori, eta sartu gara eta eman digute diru laguntza bat eta horren bitartez erosiko ditugu material berri hori. Beraz egingo duzuena da berritu, baina berez ez duzu uste zer falta denik hemen baduzue denetariko? Bai, falta da. Zer falta da? Batez ere falta dena bada berritzea edo zahar berritzea pixka bat kiroldegia. Azkenean, 16 urte ditu eta 16 urte hauetan badira gauza batzuk zahartu direnak eta poliki-poliki berritzen ari ditugunak, ez? Baina, ongi. Ez nizke jatuko hainbeste. Eta, aipatu duzu, bai baduzuela harremana hemen Nafarroako beste zonaldeekin, eta adibidez mugaz bestaldeko herriekin, iparralderekin? Bai, lanean ari gara proiektu batean, non Esteribar, Iruña, Esteribar, Urepel eta Don Ibane Garaziko jendearekin ari gara lanean, Europak ematen dituen diru laguntza batzuen bitartez, ditzen dira Poktefa. Poktefa hori lortu egin da adibidez Belagoako aterpea konpontzeko, eta Poktefa horren bitartez, diru laguntza horren bitartez lortu dugu Kintoan barna ditzen den senderoa bultzatzea, eta bermatzea. Orduan, sendero hori egiten dena da Iruñatik Don Ibane Garazinaino joeten da menditik, ibilbide bat da, eta egiten dena da ibilbide horren bai ezkerraldean eta bai eskuialdean dauden herri eta haranen bitartez egiten da pixka bat turismoa eta elkarlana sustatu. Orduan, Esteribarri tokatu zaiona, dagokiona da Zubiritik Eugira zijoan sendero berri bat ireki dugu, sendero hori ez dagoen irekita, orduan ja Iruñatik Eugira bitarte eta Urepelera bitarte sendero baten bitartez joan gaitezke menditik, ibiltzen, eta lortu nahi duguna da sendero horren ezker eta eskubi artean dauden herrietan dauzkagun turismo eta ekarpen historikoak bultzatzea. Hortarako daude lanean beste enpresa batzuk, eta 3 urte dugu, 2018, 19 eta 20, eta lanean ari gara guzti hori egi bihurtzeko. Zer gertatzen da? Mugaz beste aldeko lanara egitea, bai Urkiagatikan doan Urrepel eta bai Gorriko zonalde horretan, elkarlana egiten dugu, batez ere hori esan dizudana, sendero hori egi bihurtzeko. Beraz, zuentzat elkarlana bai dela garrantzitsua, Batez ere, da garrantzitsua Europak duen diru laguntza horretan
eskatzen duen helburuetariko bat da elkarlana. Bai. Ez bakarrik Nafarroko beste hiri edo herrietako elkarlana, baizik eta ondoko herrietako eta erkidetako jendearekin elkarlana. Bai Gipuzkoarrekin, bai iparraldeko jendearekin, eta posiblea izango balitz ere Pirineoko beste erkideekin. Poktefan sartzen dira bai Espainia, Frantzia, Andorra eta zonaldeko mugako herriak. Beraz, etorkizunera begira uste duzu elkarlan gehiago egongo dela. Bai, hortara goaz. Esan dizuena, pastillatik zapatillara doan arma hori, sare hori, elkarlanean bitartez lortuko dugu pixka bat edatzea, ez? Eta Poktefaren proiektu hauek ez dira oraingoak bakarrik, baizik eta ja duela 4 urte sartu zen Nafar gobernua ja pixka bat Europako estrategia horretan, eta nik uste dut aurtengo Nafarroko gobernuak ere nahi duela, ez? Mantendu pixka bat estrategia hori, eta proiektu hauek ez bakarrik hemen, baizik eta beste herri batzuetan ere, Nafarroko beste herri batzuetan ere jarriko direla martxan. Adibidez, Nafar gobernuak jarri du Aneto proiektua da Poktefaren proiektu bat, eta hor lortzen dugu, proiektu hori da, ninien eta pixka bat nerabeen gizentasuna, doloditasuna pixka bat zaintzea, kirol jarduerekin. Eta adibidez, iparraldeko kirolaren egoera ezagutzen duzu? Bai. Iparraldeko kirolaren egoera pixka da desberdina. Han ez dute hainbeste kiroldegirik, ez dituzte hainbeste infrastruktura gu bezalakoak. Zonaldea dispersatua da, oso rurala, eta beste modu batean antolatzen dute, ez? Baina bai egia dela, han Baigorrin adibidez, eta Siberun, eta badutela beste mendi lasterketekin zerikusia duen lasterketa batzuk, eta Zegama bezalako trail potente bat dute, eta, nahiko garrantzitsua da, ez? Beraz, beste modu batean, baina ere oso garrantzitsua da kirola, eta badu jendeak parte hartzen du. Jendea parte hartzen du, eta batez ere igual beste kirol mota bat gehiago? Hori da. Eske, gertatzen dena da, batzutan hemen gure kirol zerbitzuak dira oso, ez dakit, homogeneoak, estandarizatuak. Guk egiten duguna da, kirola bultzatu eta spinningela bat. Han beste moduko kirol zerbitzuak dituzte, desberdinak. Ez dut esaten gura... Ez desberdinak. Bakoitzaren iritzia izango da. Eta orain, bukatzeko aukera izan da iparraldeko kirol munduan lanean dabilen norbaiti mezu galdera edo proposamenen bat bidaltzeko, zer esango zenioke? Beitu, duela gutxi izan genuen bihira txiki bat, eta komunikazioan aditua den gizon batek esan zuen, kirola eta turismoa eta elkarlana sustatzeko oso modu egokia dira jaiak. Eta hori nola? Jaiak. Esan nahi dut, adibidez, Nafarroaren egunean jende asko doa Baigorrira. Eta Nafarroaren egunean jai egun bat da, ez? Eta horrek egiten du batez ere elkar ezagutzea. Ez dut esaten jaia, orain ezagutzen dugun jaia, ez? Baizik eta ondo pasatzea, ez dut esaten alkoholarekin, ez, baina bai egia dela, gu juten garenean Nafarroaren egunera, goaz egun pasa, ez? Baina nahiek ere iparraldeko jendea etortzen da ona, ez? Orduan nik uste dut beti egiten direla
ekintza batzuk, egin egiten dira dantzariaren eguna, edo artisau eguna, orain dela gutxi Lekunberrin ere egin zen hori Nafarroako proiektuen dastaketa bat. Bueno, gauza horiek egiten dutena da pixka bat mugaz aparteko jendea etortzea ere, edo gu jutea iparraldera. Nik uste dut pixka bat horrekin Euskal Herriko jendea batez ere mugitzen garela, bai janariakin, jaiekin, festekin, ez dakit, gutxi gora bera. Eta kirolarekin ere... Bai, kirolarekin ere... Lotura bat izan daitekela, ez? Hori da, bai, adibidez rugbiarekin nabaria da, Abiron Baionen nola ekarri dituzte partidu batzuk anoetara eta bete egin da. Datorren astean adibidez Vitoria-Gasteizko Baskonia etorriko da Nafarroarenara bere partidua jolastera, saskibaloiko partidua jolastera. Ez dakit, nik uste dut, kiroldegiko infrastrukturak eta bar erabili behar dira hortarako, ez? Ez bakarrik lekuan bertako kirola sustatzeko, baizik eta beste herriko eta erkidekoko kirolak sustatzeko, ez? Eta adibidez, badakigu, Baigorriko eta Sibiruko zonaldetan, kriston mendi politak ditugula, adibidez, mendiko turismo bat egiteko. Bai. Bale, oso ongi eta mila esker, gurekin egoteagatik. Bale. Hemen gira duan bankako herriko etxean, zurekin Izelo Zafrean ozapeza, egunan? Egunan. Janik aurketzen diguzu zure burua, eta zer egin duzun herriko etxeara sartu aintzin? Ordean Michel Zafrean niz, ni laborantza etxe batean sortia niz, bankako goien aldean, 650 metretan, eta gero laborantzako eskolak egin nituen. Eta lehenik izan nintzen 8 urte ardi esne kontrolan, Ordinarbeko zentruaren zat. Eta gero 1986an, egan nahi behita dila 23 urte, plantatu nintzen laboraria, nekazaria. Nik ditut ardi buru beltzak, behi gorriak, 7 eta kintoa xerriak. Eta zerraitik, sartu zira hauzapez bezala eta zer programarekin, zer zen zure helburua? Betidanik ni biziki lotuaniz gure herriari, bizten da gazte komitean, besten antolatzeko komitean eta sartu nintzela, barne, egin ginituen aniz gauza garai hartan, alatan oita hamar garai hartan herriuntan gaztekin. Aniz gauza antolatzen ginituen, egin ginuen antzerkia, kantu talde bat, segitzen duena oraino, beti bankako gazteak, bankarrak taldea izenarekin beti segitu dute, oita kasik 10 urte honetan, eta antzerkia ere orai arte segitu da beti, bestetan emanez antzerki emanaldi bat orai arte. Jaz utzi dute, aurten utzi dute, baina antzerkia egin ginuen, kantia, Aniz gauza antolatzen genituen gaztekin eta beti zigarri lotua izaniz erriaren batasuna, erri honen eta jenden lortasuna eta bankako bizia eta geroaz. Beti gauza horrek anitz interesatu nu. Noiz sartu zira orduan herriko etxean? 2008an beraz sartu ginen. Bai. Eta bigarren mandata orai bukatuko. Hauzapez berehala 2008an? Bai. Zer zen zure programa, zer zuen proposatzen bai 2008an eta 2014an ere? Piskat segida da, gazte demorako segida. Aldeatetik, jakin behar da herri hau biziki edatua da, 5.000 hektaraz beno gehiago, 35 kilometra bide badira. Nekazaritzaz beti arduratu niz gaietaz, eta ordeon nekazarien dako eta etxetat behar dira lehenik bideak entxeatu ahalbezen honak izatea, segitzeko nekazaritza eta jendeak beren txokoak bizirik etxekitzeko, etxeak urgun izanagatik. Hortan entxeatzen gira indugu indar handia, nahiz eta ono baden egiteko. Eta gero,
erriaren bizia. Erriaren bizia da bere karrika hontan nola eman bizia. Eta guk errandugu hemengo bizia nahi ginila pusatu, hobeki gehiago izan da bizia. Ordean sartuta eman ditugu hainitz gogoeta, eta izan dira eraikuntzak hemen, eta ala nola orzaindegi bat, hor berean, Ibarreko orzaindegia. Lehengo apesetxean, eta horrek animaleko serbitzua ekartzen du jender. Eta ordean serbitzu hori ekarriz, ia gazte kuple handana bat ere instalatu dela bankan geroztik. Eta lagundu ditugu jende gazte horiek ukaiten beren permisak eta eraikitzeko bankan. Eta gure helburia izan da hori. Bizia, esperantza ukaitea herriak, bizian, karrikau gehiago bizi aztea. Eta bidetan indarrak egitea jendeak ukan ezaten serbitzu hori ere bide honak ahalbezen bat etxetat. Gauza zen jendea joten zela bankatik beste herritara eta pixkat herria hiltzen zen hori da? Badu egun eta 50 urte behitia izela jende kopurua. Bai. 2012an zen tipiena, 320 bat jende. Bai. Eta ordean horri aurka egiteko egin ginetuen errandauzutan proiektia orzaindegiak, baina ere egin ginetuen 6 lota etxe leku. Hektara bat erosi ginuen, hektara bat pasase. Saltzeko zen lur batean, biziki maldan. Eta ez ginuen nahi hori utzi berriz ere bigarren etxe bizitzetako. Ala partitzen ari zen. Eta ordean piskat hitzartu ginen eta guk erosi ginuen hori eta etxelekiak egin. Hor badira, ari dira orai egiten oraino 2 etxe eta 3 eginak. Eta denetan gazteak aurrekin. Hori eraiki ginuen. Egin ditugu 4 apartamendu herriko jendenako, gazte eta xaharrendako. Xaharrendako ere egokiak bida. Eta ere egin dugu interpretazio zentroa, hola berri interpretazio zentroa. Hor, bankako historioa puskat valorizatuz, kobrezko mehategien historioa valorizatuz, jakinaraziz jendeari. Hor, bada gune bat, hor karrika erdi-erdian, eta bisitatzeko biziki interesanta dena, zeren gure eskualdean hemen, bai bastan, bai erroan, bai aldude urepele bankako eskualdetan izan da hainitz mehategi, eta mehategiaren historioa biziki aberatsa, eta hor puskat hori valorizatzen dugu. Eta horren gainek aldean, horren kudeatzeko ezagitetuko ostatu bat, jateko leku txipi bat eta ostatu bat edateko, kudeatzen duena kuple batek, eta horrek du idekiz ostatia, beherare idikia da, interpretazio zentroa idikia da jender. Kastik egun guziz, osteko nahi gentsalbu, beti idikia da, biak idikia dira, eta horrek du kuple horrek kudeatzen hori orokorki. Eta hori nahi izan dugu egin ostatu hori, ostatia etxizan, 2010 inguru horietan, eta iduitzen zaukun importanta dela herritarrak eta auzo herritarrak, eta bilgune bat jendea nun elgar kurutzatzen den. Soziala mailan importanta da, kanpotiarrek ere ibiltzen dira, eta kurutzatzeko gune bat izan dadin, eta emeki aida lortzen hori, eta biziden gune bat da. Eta horiek denak eraik egitugu lehen mandata ondarrean eta unen astapenean, bizia emaiteko eta entxeatzeko jendeak eta gazteak atxikitzea herrian. Eta zenako ez, piskatu gontxautik eta gazteak ekarri. Hemen atxikitzeko esperantza, eskola bat bada eta horiek denak bizirik atxikitzeko. Aipatzen zenuen ostion erosi duzuela terreno bat, joango zena, seguraski, bigarren etxebizitza baten egiteko usu gertatzen da hemen bankan hori? Gertatu izan da, eta nik elekatu nien emazte hori nahi zuen pausatu permisa, eta errantzadalaik hektara bat nahi zuela bigarren etxebizitzatako, hori hektara bat baliatzea karrikaren onjoan, egiten genuen, nahi badugu zerbait egin herrian, nahiz eta zen gure proiektuetan, herritarrek egin genuen gutun bat galdeiteko baziren interesatiak
gazteak erosteko, egiteko, eraikitzeko etxea. Eta balimazen baino izan bazen baino bera eginen ginuen. Ez bazen dudatuko ginuen, baina izan ziren bizpairu galde. Eta biztan da, dudarik gabe behiak etxeik egin ginuela, proiektu hori gogotatu ginuela, eta biziki kontent gira egun 5 kuple hor plantatzen izaitea, eta karrikari emaiten du alako mitxa bat, animaleko badira bestalde ere gazteak plantatu direnak, ziren badelaik dinamika bat ona, senditzen da denetan, eta beste lekuetan ere gaztek egin dituzte beren etxetan, laborantxetan, beste gazte batzu ere egin dira beste leku batzutan, bada orai gazteria edera plantatzen ari dena, eta horrek zinez plazer handia ikartzen dauku guri, eta haidela berriz esperantza atzekitzen, 2012tik eta 2017 lehen aldikoz berriz goititu da demografia. Egunonako laua emendatuz, eta behar da segitu dinamika hori, bai errian, bai ibarrean ekonomikoki orokorki, hola segitu eta uste dut xokoak ere, aintzina ere ondoko urtetan biziko diren. Zer da gaur egun orduan urrengo desafio handia errikoetxarentzat? Desafio handia da etxe hutsak badirela oraino, errian, eta ibarrarekin egin dugula ibarekin gogoeta bat, kusizu zoin diren etxeak. Zehazki behatuz ere zoin diren arrainatzeko gisan, bai ono untsa direlako etxeak edo bai baitira jendeak saltzeko prest eta usteko prest etxea eta aniz kriterio hartuz. Auto ditugu 4 etxe bankan, 4 alduden eta 4 urepelen, eta hor eginen dugu estudio bat arkitekturalki zer emaiten alduen. Berdin etxe handi bat, izaiten alda, 2 edo 3 apartamendu, erosteko gisan edo alokatzeko gisan, prezio honean gazten dako. Hori baita ere, gure kezka, prezioa menperatzea ez dain spekulazio sistema horretan txar, binen guk erri gisa erakusetzagun gure nahikeria puskat menperatzeko prezioak, eta hemengo gaztek hemen bizitzen ahal izan diten ondoko egunetan. Eta ordean estudio hori eginen da, eta gero, kutsiko dugu, badira baioak sozio, ez dakit nola erten den eskuaraz, dira erreberritzen dutenak etxean eta alokatzen dutenak. Eta horiek erraziko ditugu, proiektuak paperrean eginak izan direlaik, ea prest diren investitzea gure eskualde honetan, ibarrean. Eta guk baditugu proiektiak hemen biziki etxe ederrak eta importantak erriaren dako. Eta horiek berriz biziarazten behitugu eta horre berdin zartzen edo gazteak edo xaharrak. Hori da biziki importanta izan dena, zeren 4 horietan etxemplua erreusitzen badugu gehiago ere ekiten alko ditugu. Bai hemen eta bai erri elkargo, eskolegiko erri elkargoa ekin, berdin, Siberuan, beste eskualdeen ekosetan ere. Hori da lehen desafioa, bigarrena preseski etxe horietan nahi genuke xaharrendako egin apartamendiak. Xaharrak ahal bezen luzaz egon diten edo etxean, edo etxeari hurbil den giro batean, erritiko giro batean. Jendea biziki atxikia da bere erriari, erri honetan, eta ibarrari, eta beraz egiten baditugu apartamendiak jende xaharrak bizitzeko gizan. Pentsatzen dut, jadanik inkesta bat egina dugu eta badela izke 4 bederen interesatiak. Ordean, pentsatzen genien, etxe handi batean egitea gauza mixto bat, gazteak eta xaharrak leku berean. Eta hori menduraz etxe batean edo berdenin bietan, piskat nahazteko. Eta hori da 2. proiektu bat. 3. proiektu bat dugu lehen meategier urbiltzen etxe handi bat, kantina jateko lekua eta lo egiteko lekua hango langileen dako balietia zena. Ura, agamoldatzea, prezeski ekonomiari urbilden polo tipi batean. Pepinier entreprise hori da enpresa tipien sortarazteko, hor partiarazteko, eta ahal bada gero ibarrean atxekitzeko. Bada inglesez emaiten den izen bat coworking da leku bat nun lana egiten alden leku batean, jendea egiten da hor lanen akzera, ordinagaileekin.
biziki sare ona da, internet sarea biziki ona, eta leku moderno bat, nun partekatzen aldiren lanelekiak eta laneko tresnak, fotokopioza eta beste, biltzarreko gelak eta hola. Eta hori egina egin nuke hor, bankan, Kintoaren etxeare hor ezagiz. Ara hori da beste proiektu bat, eta azken gogoeta bat baduguna da nahi egin nuke hor meategien inguruko historioa ono oraino segitu valorizatzen lekuko jendeari eta kanpoko hori. Baginen interpretazio zentroa egina 2014an, eta hori loturik nahi egin nuke meategien bisita bat antolatu herrian. Ara proiektiak, piskat. Aipatzeko orain piskat zuen loturak Eugirekin, Eugi herria, nun da zuzen Eugi? Eugi beraz da gure Ibagaren segidan Iruñarateko bidean. Esterribar Ibarra da. Eta han ere badute arma fabrika xahar bat nun hainitz lan egiten duten berriz antolatzeko gune hori. Eta egin ginuen lehen proiektua guk interpretazio zentroa hola berrikoa eta horiek armaren fabrikaren lan hori elgarrekin presentatu ginen proiektu batean Europari, Ielmo izendatzen zena. Eta gero hori obrat egin nuen eta egiten ginuen behar ginuela azkartu gure harremanak Eugirekin eta Esterribarrekin orokorki eta ez banka, baina aldudeko eta Baigorriko Ibarra elgarri lotuz eta elgarriekin emanez gogoeta bat. Kusi zalare problematika bera ginen duela, jendearen ustearen buruz da hainiz gai berak ditugu. Eta ere, guk usten ginuelakotz, Iruñarat buruz itzuliz, ez ginela gehiago soko batean, baina erdi-erdian bilakatzen ginela. Eta lotura Ibarretik Ibarrera naturala da, eta proiektu piskat bertsiak baiginituen egin dugu beste proiektu bat elgarrekin Kintoan barna deitzen dena. Eta hor, herri bakotxak gure meategien bisita hori, hortan txartzen da, Baigorrin badute etxauzeko gaztelua eta Nafarroko historioaren ingurian duten gogoeta bat hortan txartzen dutenak. Alduden kusiz hori Baigorritik Iruñarat izain dela itinerari bat eta alduden berrituko dute errekagorri zentroa, nun egiten alden lo biziki presio interesatgarri batean, gaztendako eta biziki interesanta dena. Urepelen dute, Urepeleko historioari han ere meategiak baitziren, Salvadorren izenara eta Salvadorren historioa nahi behar dute azpimarratu eta Kintoako historioa ere aintzinean zarri. Badute interpretazio zentro proiektu bat ere. Eta gero, bestaldean, badira ere proiektuak Esterribarren, Eugin, Esterribar, Zubirin, Lajasuanean, badira proiektuak, nun jendeak editzen alden, kusteko piskat emengo historioa eta elgarrekin emaitea proiektu hori da biziki importanta bortak idekitzen dugu, gure gilean diren bortak idekitzen dugu eta elgarrekin ari gira Nafartarrekin eta hori bizirik atxekitzeko beti gure eskualdea. Hori aipatzen duzu, bereziki baituzuela loturak herriko etxe artean, biztanleak ere baituzte loturak edo gutxiago zelago da? Gutxiago. Naturalki desagertu dira ekonomiari lotuak ziren harreman handiak baziren biztandaga kontrabandarekin. Eta horik desagertuz bezala, Europa eraikiz bezala desagertu dira, maloroski. Eta behar dira menturaz berriz emeki entxeatu bortxatzera harreman horiek eta ekonomiari lotuz, ene ustez berriz lortzen aldira, baina luze izain da, eta nahikeria handiarekin, nahikeria mankomun handiarekin, beharko dira. Badira, beste loturak ere, herriko etxeak aparte, elkartean artean, dantza, pilota, olako hozak? Ez da egun Ibarrak harreman guti ditu, autetxiek bat dute, bastan gokin ere elekatzen gira.
agian obratuko da lotura bidearekin Baztan eta Dudeko ibagarekin. Hori ere jokoan da, zeren Baztan naiz eta mendiaren giran den, guretako biziki importanta den lugalde bat, eta lotura zinez horberean da Dudeteko horren erdi batetan erizondo, eta zinez lotura kaskarlitaike zerbait egitema da. Eta baigorrik badu hainiz lotura Baztanekin eta Nafarroarekin orokorki, hemen ez da lotura hondirik. Eta hori egia lan handia dugula hor egiteko. Eta justuki bukatzeko, bazenuke mezu bat pasarazteko Eugiko eta Baztaneko jendeari, justuki lotura horiek berpizteko, zer hango zinioke? Ez dute eier gehiago eginen mesia pasaztea, denek guk ere hemen behar dugula indarra egin, hor berean diren gure auzoak behar dugula borta hori zabalik idekin, naiz eta mendia, frontera hori muga da mendiz mendi, eta fisiko den muga hori hor dago, eta errealitate bada. Eta hori behar dugula pastu, eta hori pasten bat dugu, guk izan ez lanean, joiten gira Elizondo aldea eta iniz gu laborantza mundian baditugu nahemanak, eta behar dugula elgarrikana izan lanean, estatuarik, gu harat gehiago joan, eta ana izan, eta Baztandarrak eta Eugikoak ere unat gehiago, eta ene ustez elgarrikin zerbait eder egiten aldugu, no? Michel Zahra, mil esker? Mil esker, zier. Ez da bapsan hori? Michel Rikerriet, hemen gira zurekin, egunon? Bai, egunon, zuieri ere, eta ongi etorri bankara. Mil esker. Zurekin aipatuko ditugu bankako meategiak. Lehenik eta diguzu, piskat historiko bat, meategian historiko tipi bat? Hemen bada historiko handia izan da lehenbiziko errestuak dira Jesu Kristoin denborako lehenbiziko errestuak atseman duztenak. Gero izan duzu animaleko aktivitatea erraman nuen denboran. Han badira haintxu sorziometra galeria eginak memento hartan. Eta gero izan duzu berriz beste memento azkar bat, 17. mendean. Ordean izan duzu kobrea, eta gero 17. mende finitzean gelditu da, eta berriz 18. hartu, eta ordean izan da burdina. Ados. Zer ekarri du bankarentzat guziorek iduriz jende pila bat pasa dela hemenik, eta zer ekarri du orduan? Memento azkarrenean, 1700 eta 50 itzuli horitan, bazen 400 langile meategietan. Eta ordion bankak, izenare ez zuen banka, fonderi izin izena, eta ordion bazen 1400 jende bizitan bankan. Baina ikusten da ordion memento hartan, kanpotik ere aniz jende jina zela, unat laneat hasteko langile, ez langile xumia, langile, hemen ertemaita kadr, langile, gor langile horiek denak gintuzu iparraldetik edo Alemaniatik. Zer ekarri du bankarentzat, orduan, pixka bat ekonomia seguraski geratu dela? Meinen, guaiko mementoan oartzen gira bankak erresto guti atxiki duela memento hortarik. Eta jende anitzek ahantziak beharrik errestoa bat dira, kusteko izan dela, holako aktibitate handi bat izan dela, memento hartan. Zerretik bukatu da? Kobrean historioa finitu da, hori 1700 hori jabea hiltzen, gero kobre hor atseman duzte, 30 urte izan duzte biziki azkarrak atseman dute filon delakoa biziki huna, eta gero hori pixka tipitu delaik, eta gero izan duzu harreman nahusi handi hura hilda, semek ez dira sobera gainatu, eta gero denak bat besteari zer egin dira. Gero berriz izan duzu
errebolta bat hemengo jendearen ganik anitz egur behar zuten, oianak haizuzten xeatzen, eta ordion da delako 1700 eta lahatan itzuli hortan, lehenbiziko uzina dena erre izan da. Ados. Eta ordion seko gelditu da memento hartako aktibitatea. Eta gero duzu berriz 1800 eta zemaitetan, berriz beste jabe batzu, berriz erosia, eta egin dute berriz uzina berri bat, dena berritaik, eta huaiko maketa hori baita zentroan, hori ordukoa da. Eta alimeo gaztiek egin dira ordion, eta gero ahatik ez dira sekulan sartu beren zarri duzten sosen zaiten, ez da sekulan izan errentable bigarren uzina handi hori. Jain du, gaur egun gelitzen dela burdina eta kobrea berba, baina ez duela balio jotzabila? Gero gaurko egunean hor baziren anitz galeria hurazpitik, izan dira haintxo 150 metra hurazpian, eta hurak entzen zuten, bazuten erten da la route d'Exor, da errota bat, sistema batekin hura emaiten zuten errotari buruz, harek itzutzen zin, eta Ameriketan kusten maitira petrola nola ateazten duzten galako untzi batzuekin, errotarek itzulazten zin tirante bat, eta jarekin zuzten xukatzen, eta behereko galeriak, gaurko egunean behereko galeria hori denak urpean dira. Justuki zer goten da orduan gaur mehategi gozi horietaz? Badira gero ikerketak hain uste berriz pixka bat kusteko ze estatietan eta diren, eta hor mila behatzen eta lahatan itzulitik goiti arkeologa atzuta edira lanian, pixka bat muntaketa bat egiteko, izerriko lan ederrak egin duzte, ikusteko ze estatietan diren eta erakusteko eta atxikitzeko ere erresto batzu geroai buruz. Hor nahi duzue, hori da proiektu bat, erakutsi pixka bat bankako parte hori jendeari, zer nola ingo duzu hori? Lehemiziko lana bukan dugu, egin dugu delako interpretazio zentro hori iriki dena 2014an. Zer nahi du interpretazio zentroa? Zentro hortan da historioa kondatzea, bat duzu panel batzu, maiten dutena historioa erakusten dutena, lehemiziko mendetan izan zek ikusi den, erramanen denboran zek ikusi den, eta gero horik kobre denbora eta burdin denbora horik huaikoa baitira berriko eta baita anitz gauza horien gainean, eta bildurik, horik dira hobeki erakutsiak, jenderi erakutsiak ze egiten zen, badira argazkiak, badira anitz historio eta delako jabe handi horik Benier de la Tour zin izena, harek bazin anitz iskidio horik dena bildia dira, eta piskat erakusten dira hor ze pastu den zinez denbora horietan. Helburua da interpretazio zentro hori garatzea? Hori egin dugu, gero badira maketa batzu, bankar zurrin batek eginak, delako la route d'Exor hori bada zinez ze lan egiten zin erakusteko, eta delako uzinaren beste maketa bat, eta du gero hori lan guzia egin dugu beharrik Europa mailako portefa laguntzari esker, eta hori egin dugu lan hori eugi herriarekin. Biziki harremanunak ukan ditugu, anizkasi dugu ekin, eta biziki jende gunak atseman ditugu han, gure parean, eta nahinten ere eskertu heen harremanaz eta heen ongi etorriaz haio egiten girelaik, eta guk entxeatu du gauza bere itea eman egiten girelaik, eta hori lehemiziko lana, eta guai beti behar baita antzatu, guai bigarren proiektia Europarekin haidena, ez da erritik errira, guai da balietik baliera. Hemen Frantzian sartzen da, hori partitzen da, egiten da bide bat bezala, Galazitik partitzen dena, Iruñano. Eta ordien badira, bizpailu, hemen badira lau lan modu, lau errik edo sendikatak, mendiko sendikatak badira proiektu batzu, eta han Estibarreko aldean ere berriz beste zer batzu, proiektia onartia da,
eta guai egira gu ere, guk herrian ordion dugu egin, kusten baiginin, aniz jende galde egiten zutela, behar zutela mehategi bat kusi. Bai. Eta ordion proiektian sartu dugu hori mehategi baten bisitatzea. Eta gero, haren gainera, filmatipi batzu egitea, bizpairu lekutan. Eta ordion mehategin bisitatzea, da zentrotik partitzea bahia bada, bide bat egina kilometra pasa egiten dina banka erriain itzulian. Eta da izain da punta bat, iskin bat berriz luzatuko dena, eta eginen du bide eska bat mehategiaren bisitatzeko. Horxe da proiektia behar baitu bide eska bat, sendara bat egin oian batean, eta gero zubitipi bat ere jenden pasteko erreka ondian berraita pastu bestalder dira. Eta proiektua guri itzen zau biziki polita izan dela, gero kusiko jendek nola iduitzen zau balio izan dira. Aipatzen zenuen Eugiko hiria, bakarra sistemen bankan inguruan, Ibarjuntan edo bestaldean baztanen, mehategiak ukaitea? Hemen mehategia baziren, hemen erri itzuli horretan badira arrosan, badira arnegin, mehategi batzu, baina horretzen gero uzinaik. Bankantzen, gorrin bazen ofurno delako hori, eta bestenaz hemen zen uzinaik handiena. Hor, eugikin egin du lana, baina bada hor baizetan berriz ono handiagoa. Bada biziki badira murru batzu eta biziki ono huntsa direnak hor baizetan. Eta han ikusten duzu biziki handia zela uzina hori. Nola gomitatuko zenuke Eugiko jendea edo Baztango jendea etortzea hemen bankara horren bisitatzera? Ez dakit, beste gauza bat Eugikoa peut-être zaupen puska gehiokin, paske ham kusten baitute zepasten den, berdin dinen da xehetasun batzuen bila. Baztangoa berriz dinen da, eneiduriko berrikuntza baten kustera, ezpaitu etxean, ezpaita mehategi handirik, solako zerik ezpaita izan. Eneiduriko beste harreman batekin dinen da Baztangoa eta Eugikoa. Ez dira biak gauza belarekin eneiduriko. Hala, hortontziko dugu gure krezketa. Miskar zuri, Michel. Bon, josetaz. Nafarroa ezagutzen duzu? Bai, pixka bat. Eta Elet herria? Ez. Pixka bat bai. Eta Elet herria? Ez. Eta ezagutu gabe nolakoa imaginatzen duzu herria eta hango jendea? Txikia eta euskalduna. Jende jatorra eta laguntzeko prest. Eta herria? Polita. Eta etxe zaharrak eta horrela. Eta gustatuko litzaizuke hango jendearekin harremana izatea? Bai, zergatik ez. Bai. Eta horretarako zer egin beharko lukete? Haiek ona etorri, ala zu ere prest egongo zinateke ara joateko? Prest egongo nintzateke ara joateko. Prest egongo nintzateke ara joateko. Eta uste duzu hemen bizitzeak badituela abantaiak konparatuta Eleten bizitzearekin? Ez dut uste, baina ez dakit. Ez dakit. Eta desabantaiaren bat, bururatzen zaizu desberdintasunen bat? Agian euskara gehiago hitz egiten dela edo ez dakit. Eta bukatzeko, nola gonbidatuko zenituzke hangoak ona etortzera eta hemen ze plan proposatuko zenieke egiteko? Ez dago nieke bendira joateko buelta bat ematera. Buelta mate batea, polita delako eta hori. Nafarroa zautzen duzu? Piskat, bai. Eta Eugi? Izan aniz, bai, noiztenka, baina ez dut ahas ongi zaguzen gehan. Aintzira, bai, gero komertsuak ez sobera ez. Zer erudi duzu Eugiko hiriaz eta hango jendeetaz? Gisakoak direla, erran dezake, gero hiri biziki polita da, biziki aintzaren inguluko gune horiek. Nik beti plazerekin banoa alat, beti. Bakizu banka eta Eugi elkarlanan direla? Bai, badekit bai. Sik zen dut piskat amal komuniko proiektu hori bai.
Eta biztanle gisa, kusten duzu, eguneroko edo gauzak loturak badirela? Sigur, badugu amankomuneko ondalia, sigur. Eta importanta da ere banka eta eugiko biztanleek deskubri dezaten ondale hori. Eta badugu bizigila eskualde berean, ez da mugalik hemen, gule baitan ez da mugalik. Eta ez gila urrun eugitik, eugikoek ez dila urrun bankatik. Eta bada lan oino, sensibilizazio lana egiteko, olertarazteko jendeak preseski ez dela urrun, bada ikusteko hemen, bada ikusteko han, eta preseski lamaten alegiren proiektu horiek hori esker hortalt goaz. Zer abantaile ikusten duzu iparraldean bizitzea, Nafarroan baino? Ez da baitez abantailik, ni iparaldekoa niz orduan ni biziniz hemen, aldiz egualdekoak ez da baitez abantailik, janezake. Eta desabantailik ere ez? Ez, euskal nagila eta kitiur. Zer hango zenuke eugiko pertsona batzik gomitatzeko hemen bankara? Badela gauza hainitz ikusteko, deskubritzeko, mendiak, hemen go jakitatea, hasteko hemen meategiliko ondalia, hemen bankan, badela gauza hainitz ikusteko, deskubritzeko, hemen Olabirriko zentroan. Erri bakotxak hemen badu bere zitasuna. Bele ondalia, bele bizitzeko manera, jandezake, Baile du zinez herri bakotxean gelitzea, ikusteko, deskubritzeko karriketan, nola egnak diren, nola bizitzen jendeak. Herri bakotxeak badu bele interesa, jandezake, ordan, Esker? Desetaz, zoi. Bankan ginen esker guzieri eta orain zuai hitza Eugin. Eugin ere primeran ibili gara eta bukatu dugu. Beraz, hurrengo saioan itxarongo zaituztegu. Mila esker eta ongi izan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.